lurraldeko zein Bizkaiko Batzar Nagusietako bildu taldeetatik Metro Bilbaoko langile gure babesa helarazi nahi diegu, eta Santo Tomas egunerako deitu den lanuzteak erabiltzaileei eragin dizkien eragozpenak sentitzen ditugu. Metro Bilbaoko langile batzuek eskubide bat egikaritzeagatik polemika piztu den arren, zuzendaritzak langileekin dituen lan harremanak okertzera datozen adierazpenak egiten dialu. Kudeaketa gaitasun esaz gain, langileen aurkako edo aukeratutako egunaren egokitasuna salatzen duten era guztietako akusazioak entzun ditu. Egungo zuzendaritzak ez ditu aurretik hartutako akordioak errespetatu, eta gaur arte higatu dituen lan harremanak ere ez ditu zaindu. Prego jaunak duen arduragaitik, aurretik hartutako akordioak betetzeko konpromisoa hartuz, adiskidetze bideak bilatu beharko lituzkela uste dugu. Sinatutakoa ez betetzeaz gain, langileen artean amorrua zabaltzen duten adierazpenak egiten ibili da gatazkaren jatorria ezkutatzeko asmoz. Horretaz gain, eta azken gertakariak ikusita, Metro Bilbaoko zuzendaritzari dei egiten diogu autokritika sakona egin dezan, eta horren bidez, langileekin eta hortaz garraio publikoaren erabiltzaileekin zein harreman eredu nahi duen hausnar dezan. Azkenaldi honetan, Prego jaunak eragindako lan gatazkek agerian uzten dute Metro Bilbaoren kudeaketa zoritxarrekoa. Era berean, gaitzesgarriak iruditzen zaizkigu azken egunotan egin diren zenbait adierazpen. Hori dela eta, Bilduko hautetziok dei egiten diogu Metroko zuzendaritzari sortutako lan haustura zuzen dezan. Jar dezatela indar osoa eragiten zauria sendotzeko eta ez betikotzeko. Ezeri daitezela mahai baten inguruan eta arazoa konpontzeko konpromesua adierazi dezatela.